urte batzuetan dirua eman diren azpiegitura hori, bagaditu zaiela, kendu ezinik ez daukatelako baliabiderik hori kentzeko. Azkenean, pues, borondres hauek egiten dutena da, lekuko suhiltzaileekin, herriko baserritarrekin, beren traktorea jarraita eta historio, denak behar duten eta estimatzen duten lan bat egiteko, eta da mendia garbitzea. Ba, eske, elurra ez du neiko elurra egiten, elurra egin behar du asko, baina egin behar du momentun. Eskizaleak behar du elurra behar duerean.